Bueno, nik uste dute arrazoia duzula eta hildo hortatik jo behar dugula berdintasunerantz eta nolabait maskulinidade ereduak, modeloak aldatzen joan behar garela. Baina aldatzen joateko lehenengo nik uste dut oso importantea dela kontzientzia hartzea. Eta kontzientzia hartzeko badau problema gogor bat hemen, gertatzen dena beste prozesu askotan bezala esate baterako terrorismoa beren biktimekin edo prozesu askotako biktimekin. Gertatzen da askotan biktimak biktimizazio desberdinak izaten dituela. Lehenengo problema jasatzen duenean eta gero estenean kapaz kontatzeko. Eta gorde egin behar duenean barruan eta sufritzen ari denan bizitza guztian kontatu ezinik zer gertatu zitzaion. Eta hau da gauza bat gertatzen zaiena asko emakumei eta batzen zarenean hirulau andrazkoekin da hitz egiten duzu, ia denek pasatu dituzte egoera oso gogorrak euren bizitzako momentu batzutan eta ez dituztenak sozializatu. Eta zer gertatzen da, askotan gizonezkoak ez direla konturatzen. Baina berdintasuna zer problema da, horrenbesteko problema da, bai bada horrenbesteko problema, baina problema bat da, nolabait emakumezko asko gauza asko klandestinadean bizi behar dituztela eta ez direla jakitera iristen gauza horiek. Orduan, hor zer egin daiteke, zer uste duzu egin daitekeela edo nola aurreratu dezakegun, nolabait gizonezkoak kontzienteago izateko benetako dimentsioa duena berdintasunen problema honek eta nolabait eta lehen aipatu dugun harreman sexualen askatasunak edo nolabait violentzia edo boteria erabiltzea olako helburua lortzeko. Zer egin daiteke horra aurreratzeko pixka? Bueno, uste dut gure jarrerak adierazten dutela ikasi duguna, ez? Historian zehar edo gure inguruan ikasi dugun hori horrezegatik oso garrantzitsua da formakuntzan jarraitzea. Eta adibidez, emakunden badugu programa berezi bat gizonduz izenekoa eta batez ere gizonei zuzenduta dagoena, zuk aipatu dituzun arlo horietan sakontzeko, formakuntza egiteko, hausnarketak egiteko gaiaren inguruan, zelan askotan eta nahi gabe emakumeekin dugun harremana poterean oinarrituta dagoela eta zelan gizonek privilegio batzuk dituzte eta hauek albo batera utzi behar dituztela eta horiek gauza guztiak barneratzeko, esan dodan bezala hausnarketa egiteko gaiaren inguruan, zelan berdintasunean aurrera egiteko gizonen eta emakumeen gizarte osoaren implikazioa behar beharrezkoa dela, horregatik gizonduz programa martxan dugu, ja duela 10 urte, eta 6.000 gizon pasatu dira formakuntza honetatik, eta ikusten ari gara, lagungarria izaten ari dela, neurri handi baten gizon horiek euren gero eguneroko esparruetan aldaketarako eragile bihurtzen ari direlako. Baina lehen aipatu den bezala, balioen aldaketaz berba egiten ari gara, eta zoritzarrez ezin da gaubetik egunera aldatu, baina uste dut hori dala bidea, ez? Bai, egunon Landai Andrea. Nik mahai gainean jarri nahi duan gaia da emakumeak eta komunikabideetan daukaten presentzia edo daukazuen presentzia. Ni uste dut, adibidez, eztabaida maila hau agerikoa da zelan berdintasun irizpideak ez dituen betetzen, hiru gizon gaude hemen eztabaidatzen, solasaldian, eta ikusten baldin bada, edo tertulia ezberdinak ikusten baldin baditu bai telebista irrati publikoa, baina baita ere kate pribatuetan emakumeen presentzia nabarmen txikiagoa da gizonena baino. Hori baita ere oso kritikatua izaten ari da espazio eta esparru ezberdinetatik, eta baita ere feminismotik, baina baita ere, orain dela aste batzuk, Argia astekarian oso artikulu interesgarri bat, agertu reportaio interesgarri bat agertzen zen, zergaitik hau ematen den, eta horre erpin desberdinak egon daitezka da, ez da arazo komplexu baten aurrean gaudela, ez da bakarrik gonbidatzen da, ala ez den gonbidatzen, ez? Baita ere mundu akademikoan, badago hor manifestu bat, akademiko ezberdinen sinetzen ari diren esaten emakume, ez da baita akademikoetan emakumeen presentziaz baldin badago bermatuta ez direla joango, baina zer egin daiteke edo zer egin dezake Eusko Jaurlaritzak eta Emakunde zure kasuan, gehien bat, esparru publikoan zentratuko nintzatike, bai irrati zein telebistetan, emakumeen presentzia bermatu egon dadin eztabaida eta solasaldi eta tertulietan.
Bueno, bagaude horretan lanean badugu martxan begira batzordea, komunikazio eta publizitate sistemaren alde lan egiten dagoena, eta ibili gara azkenengo urteetan eta bagabiz Davidekin eta publizitate agentziekin lan bat egiten. Lan horri esker kode deontologiko bat onartzera heldu gara, eta horrelako gaiak aipatzen dira. Formakuntza egiten ari gara, eta badakigu oraindik bidea dagoela egiteko, baina pausoak ematen ari direla, ez? Adibidez, eta telebista publikoa edo arlo publikoa aipatu duzen neurrian, badakit hemen EITB-en berdintasunerako plan bat dagoela, berdintasunerako plan hori aurrera eramateko arduradun bat dagoela. Orduan, espero dugu plan horrek hartutako erabakiak arloaren inguruan, bere emaitzak izatea, ez da, baina edozein kasutan funtsezkoa da emakumeen presentzia edabidetan, eta ez bakarrik solasaldietan, baizik eta erabakiak hartzen diren tokietan, baina batez ere hori, genero ikuspegi hori txertatzea notiziak edo publizitatea planteatzerakoan. Inegi. Bai, egunon, izaskun. Emakunde erakunde autonomo bada, ez? Eta egia dena da, zure izendapena politikoa dela, ez hori gauza baita ere bistakoa da, eta dagoen gobernuan, dagoen alderdia dagoela, bere izendapenak egiten ditu, batzuetan legebiltzarraren bitartez, beste batzuetan zuzera, baina ere, ukaezina da, erakunde autonomoa dela, ez? Ni jakin nahi nuke, ze puntuta baino sentitzen duen emakunde erakundeko, ordezkari nagusiak, kasu honetan, askatasuna tokatzen denean gobernuari egurra emateko, ez? Eta galdera hau egingo nioke beste edozein emakundeko zuzendariari ere bai, den alderdikoa delako, ez? Esan nahi dut, azken finean, badirudi horrelako erakunde autonomoek, adibidez, arartekoa beste zera bada, nahiz eta izendapen politikoak izan, batzuetan, bere nahiz eta euren alderdikoak izan, herri eta egin behar diotela tokian tokiko, unean uneko erakundeari, kasu honetan, adibidez Eusko Jaurlaritzari, zer puntuta baino sentitzen duzu askatasuna hori egiteko, eta zenbat aldiz egin duzun, edo zenbat aldiz gelditu zaren egin gabe bada ez bada. Ez dakit, adibide bat jarriko dizut, ez? Adibidez, zaintza partekatuaren inguruan legea onartu zanean, guk argi da garbi esan genuen lehenengo momentutik ez dela alde, eta uste genuela kasuak kasuz kasu aztertu behar zirela, eta hori zen gure iritzia, eta horrela mantendu gendun eta mantentzen dugu, ez? Uste dugu, adin txikikoen interes gorena bermatu behar dela, eta zentzu horretan, esandakoa kasuz kasu aztertu behar direla, errealitate edo egoera desberdinak, ez? Hori da adibide bat, eta, esango dizut, gure prozesuetan, adibidez, berdintasunerako plana, orain onartu berri dana, prozesu parte hartzaileak direla, instituzioen iritzia kontuan hartzen dugu, baina baita ere mugimendu feministarenak, emakumeen elkartearenak, eta saiatzen gara gure herritarrei edo mugimendu feministei edo emakume elkartei erantzun egokia ematen, eta hori da beti norabide bezala kontuan hartzen duguna, eta saiatzen gara esaten dudan bezala, arlo horietatik eta gure teknikariek adierazitako eta hausnartutako horiek mantentzen, ez? Naiz eta, aipatu dudan kasu konkretu olango baten aurrean, gure kontrako jarrera adierazi. Egizan demorazkako, baina bat gehiago badaukat, eta konfirmazioko Larrañagak presidenteak soldata lan berdinari, soldata berdina dagokiola, eta besterik delitua litzakela esan berri du. Alde horretik, ez dakit konfirmazioekin eta harremanak izango dituzu, enpresekin, sindikatuekin, nola ez, betire soldata arrakala hortxe dago, 15%koa okerrezan dago momentu enten Euskadiko erkidegoan, zein da bidea,
zein da kontrolbidea, zein da onurarako bidea. Bai, aipatu duzun bezala, hor dago soldatarrakala emakume eta gizonen arteko berdintasuneza bermat edo betikotzen dauen arazoetako bat da. Arazo estrukturala da, egiturazko arazo multidimensionala, beraz, erantzun egokia emateko zaila edo konplexua den arazo honi dimensio desberdinetako ez dakite soluzioak edo planteatu behar dira. Arlo desberdinetatik datozenak eta horrezegatik eragile desberdinen parte hartzea guztiz beharrezkoa da. Egia da, aipatu duzun bezala, soldata arrakala neurtzeko bi era daudela, alde batetik urtero irabaziak kontuan hartzen badugu zen, 121%koa da soldata arrakala momentuz, eta orduro irabaziak kontuan hartuta, 12,8%koa aurreko datuekin konparatuta jaitsi egin dugu, baina egia da arazoa hor dagoela, eta gainera ez dala bakarrik lan berdinagatik soldata desberdina jasotzen duzula hori kontuan hartzen soldata arrakalari buruz berba egiten ari garenean, baizik eta badaudela egiturazko beste egoera batzuk, adibidez, hor dago segregazio horizontala, emakumeak lan mota batzuetara bideratzen duenak, edo segregazio vertikala egiten daudenak emakumeak ziristea erabakiak hartzen direzen toki horietara, emakumeak arduratzen dire gehien bat zaintza lanetaz, horrek ere bere eragina du gero mundu lanean, familia eta lana uztartu alizateko, normalean zatikako kontratuak edo hartzen dituzte eta zatikako kontratuak dituztenen artean emakumeak diren nagusi, edo kontratu barik lan egiten dutenak, guzti horrek, erabaki guzti horiek eragina dute gero emakumeen bizitza laboralean eta adibidez euren pentsioetan eta barrez, orduan guzti hori da, zuzendu behar duguna eta horrezegatik esaten dodana da egiturazko arazo eta dimentsio askotakoa eta eragile guztiek zerbait egin beharko dugula larria den arazoni erantzun egoki bat emateko, ez? Gure aldetik adibidez, badiru laguntzak ematen dizkiegu enpresei, diagnosiak egiteko, berdintasunerako planak, arrakalari erantzun egokia emateko, enpresen arteko sareak sortu duguz, enpresetan, enpresak antolatzeko beste eredu berri batzuk proposatzeko, non pertsonak erdian dauden eta adibidez familia eta lana uztartzeko planteamentu berriak egiten dira. Eta disposizio dago enpresen aldetik? Denetarik dago. Badaude batzuk argi ikusten dutena eta erlazionatzen dute berdintasuna bekaintasunarekin, erlazionatzen dute enpresan berdintasunaren alde lan egitea onura dala eta horrezegatik apustu sendo bat egiten dute, baina egia da beste batzuk oraindik ez direla bide honetatik hasi eta agian horiekin oraindik lana egin behar dugula, ez? Baina ez da berdintasun arlotik esaten den zerbait baizik eta ekonomia arlotik esaten dena, ez? Berdintasuna edo berdintasunean oinarritutako enpresetan lan egitea edo horrek ondorio ekonomikoak ditu, ez? Eta hori da kontuan hartu behar duguna, ez? Guztiz lotuta dagoela bikaintasunarekin, kalitatearekin eta bide hori ere jorratu behar dugula, ez? Esan dudan bezala, talento guztia aprobetxatzeko eta ezin dugula albo batera utzi emakumeak, ez? Horrek kaltetzen duela ekonomia eta enpresek.